Pirinioetako goi ibilbidea, Benasquetik Mediterraneora. Proiektzio honetan goi ibilbidearen azken 18 etapak emango dira. Hauetatik hiru Frantziako Parke Nazionalean egin ziren Arango Aranean zehar, 6 Garonatik Puimegon mendateraino eta 9 ekialdeko Pirinioetan. Guztira 385 kilometro dira eta bataz beste 21 kilometroko luzera izan du etapa bakoitzak. Posetz Maladeta parkearen barruan kokatuta dagoen Benasqueko Labesurtan hasi eta PGI-ren Pirinioetako goi bilbidearen arrastuari jarraituz, Mulleres gailurrera igo ondoren, Aran Ibarra eta Aneto herria lotzen dituen N-230 errepidean dagoen Bielako ospitalean bukatu zen ibilaldia. GR11 eta PGI arrastuei jarraituz, Bielako ospitalean hasi eta Riusko lepoan barrena hainbat lakuren ondotik igaro ondoren, Lac de Marc lepotik eta izen bereko lakuan zehar, Restanka aterpean bukatu zen ibilaldia. Birds fly and
makeup that's aware. You find me, oh, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly and the dream that you did to, oh, why can't I? Aran ibarreko restanka aterpean hasi eta Kaldesko lepoan zehar, Aigu Estortez eta San Maurici Parke Naturalean kokatuta dauden Kolomers aterpea, Sendrosa lepoa eta Balderruda zeharkatu ondoren, Bonaiguako mendatean bukatu zen ibilaldia. Egei ibilbideari jarraituz, Bonaigua mendatean hasi eta Pudo lepoan barrena, Pallar Sobira lurraldea zeharkatu, Aneu Aranean kokatuta dauden hainbat laku eta herritatik igaro, eta Esterri Daneun bukatu zen ibilaldia. Matuz euskaldunak ospetsu nahian, guretik deus ez duen izkuntzan mian. Sofritzen egoiten aiz dorien erdian, guta zalgetuan igarran egian. Sofritzen egoiten aiz dorien erdian, guta zalgetu anigarra egia. Neoin zetzera ukulanik ez dute txiko, gure kontzien zilan atzartzen asiko. Egungo balentriak ez baitu beriko, odolaren mintzoa isilaraziko.
egungo balentriak ez baitu betiko odolaren mintzoa isilaraziko. Zule maitea botoi barkamendu ez badut oskarioz kantaldia ondu jostetako doa daukante kendu arunitz maite duena kaunitz sofritzen du jostetako doa daukante kendu arunitz maite duena kaunitz sofritzen du. Sumatuz euskaldunak ospetsu nahia guretik deus ez duen hizkuntzan mian sofritzen egoitena historien erdian kubuta zalgetuan igarran. Pallars Sobira lurraldean barrena, mugan zeharreko bideari TRF-ari jarraituz, Aneu Aranean hasi, Kanpirme mendatera igo eta Jou mendatetik aurrera, Kardos Aranean kokatuta dagoen Tabaskan herrian bukatu zen ibilaldia. GR amaikatik bidezidor bati jarraituz, Pallars Sobira lurraldean barrena, Boldi Sobira herritik igaro eta Tudelako lepoan zehar, Areu herrian bukatu zen ibilaldia. Jumping back.
Legeiri jarraituz, Frantzia eta Katalunia artean dagoen Boeteko lepotik eta Frantzia eta Andorra artean dagoen Rateko lepotik igaro ondoren, Andorrako El Serrat herrian bukatu zen zeharkaldia. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igo nazazu nire mendira gailurretik gora. Egunez zu bizitzera harimak zenbatzera, tan nabigatzera elur gazietan. Zadan bidea askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea. Ez nadin izan jainko lurtiarra, bai ezinen bidaidea. Igo nazazu nire mendira, zu ez baitzara nirea. Zeharkaldiko igoera eta jeitxera handienak dituen etapa hau aurrena Sortein Aranatik igaro eta gero Menersko lepoa zeharkatu ondoren Ransol eta Baldeinkles Aranetan barrena Soldeu herrian bukatu zen ibilaldi. Hemen gaude eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo zelan dihua zure bufanda txuria. Laute jatu gainean, ilargia herdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein erriko jaixetan. Benitoren Maria Xoa
negarriken txuri zaude tamalkoak zure koloreak entzen dute laupeiatu gainian ilargia herdian eta zu gorruz behira zure geia eskuetan putzara batekin putz bere ana etorriko da eta berriz izango gara zorion zu edo zein erriko haitxetan PIL bat HRP batari jarraituz, Andorrako aranik handina den balde inkles zeharkatu eta hortafalepotik PGI-ari jarraituz, Pas de la Casa igaro eta Sardaina garaian kokatuta dagoen Puimorens mendatean bukatu zen ibilaldia. Mendatean hasita Lanosko lepoan zehar, Estain de Lanosen ingurutik igaro eta Karlit gailurrera igo ondoren, hainbat lakuren ingurutik jarraitu eta Laboiosa lakuan bukatu zen ibilaldia. Thank you.
PGI eta IL-10 GR-10-eko markei jarraituz, Sardainako lurretan zehar eta hasieran hainbat lakuren albotik eta gero Bolkera herritik eta Delapertxako mendatetik ere igaroz, azkenean Eina herrian bukatu zen ibilaldia. I'll be by your side, girl. You never have to turn your back on me. From the bottom of my heart, I love you. As I look back through my mind and think of all the times we shared, can't compare, thought you'd always be right there. You and me, one on one, to death do us apart. I must admit, I was crazy about you from the start. First my heart was broken, then you mended all the pieces. Your nephews, your nieces, can't hold it, release this, increase this power from the warmness of your charms. I lie my head across your breast as I rest in your arms. Because I love you. Another woman who can take your place. I get goose pimples every time I see your face. Can't erase all the times you stood by my side. Can't hide, typical man, trying to shake this pride that I have. Sometimes I laugh, it's too legit. You always love my music, you say one day it'll hit. That's why what I do is for the future. Me and you build a house or the sea, and we can make a baby because too. Because I love you. I love you. My heart's an open door. PGI-di jarraituz, Pla de la Beguda zeharkatu eta Einako eta Tirapitzko lepoetatik, Karankako lakuen albotik igaro, eta Freser zirkutik jaitsiz, De la Marranako lepoa zeharkatu eta Uldeterko Aterpetik Balterrara doan errepidean bukatu zen ibilaldia. Thank you.
Etapa honetan, 2000 metrotik gora dauden hainbat zelai eta ordukietatik pasatzen da. Balter eski estazioan hasi eta Pi eta Prats de Molloko erreserba naturaletan barrena, Merialles aterpean bukatu zen ibilaldia. Merialles aterpean hasi eta ILGR amarretik hasieran eta gero Pirinioetako goi ibilbidetik Kanigoko gailur eta mendilerroan barrena Kortaletx aterpean bukatu zen ibilaldia. Afrika! D'ici ou d'ailleurs, nous sommes des enfants d'Afrique. Même si le ciel tombait, luttons pour la paix. Kondiamu Africa, mon laignan. Manejamu Africa, moi sunyu natange. Africa.
Romine kabidim reo man milo man lenyan Aglo koman da am aglo koman timel bul fate Afrika Ici ou ailleurs, la paix crie du bonheur. Même si le ciel pleurait, luttons pour nos frères. IL GR Amar eta PGI jarraituz, zeharkaldiko jaitsierarik handiena duen eta luzena den etapa egin zen. Kortalets aterpean hasi eta Vallespir haranean barrena, Amelie Levanen bukatu zen ibilaldia. Amelien hasi eta Kanigo eta Lalbera mendizerraren artean dagoen Rock de Frausa gailurraigo eta basoz betetako Salines mendizerran barrena Lasillasen bukatu zen ibilaldia. Monday, Monday. So good to me Monday morning It was all I hoped it would be Oh, Monday morning Monday morning Couldn't guarantee That Monday evening You would still be here Monday, Monday, can't trust that day. Monday, Monday, sometimes it just turns out that way. Oh, Monday morning, you gave me no warning of what was to be. Oh, Monday, Monday, how could you leave? And not take me every other day, every other day, every other day of the week is fine, yeah. But whenever Monday comes,
But whatever Monday comes, you can find me crying all of the time. Monday, Monday, so good to me. Monday morning, it was all I hoped it would be. But Monday morning, Monday morning, couldn't guarantee. That Monday evening you would still be here with me. Every other day, IL Gerre Amarretik eta La Albera Mendilerroan barrena Priorat Lepotik eta Elpertus herritik igar ondoren Deluliat Lepoan bukatu zen ibilaldia. Uliat Lepoan hasi eta IL Gerre Amar eta PGI-tik Alten Pordan kokatuta dagoen La Albera Mendilerroko lepoetan barrena Banjulsko udaletxean bukatu zen ibilaldia eta zeharkaldi osoa.